1986ko ikasturtean, lagun talde bat, gaur egun Urtsintxa eskola izango zenaren ametsa piztu eta sorreraren hastapenetan murgildu zen. Hartzaileak trebatzeko beharrari erantzuna topatzen ahalegindu zen lagun kuadrilla hura. Orduko mugimenduak euskara, euskal kultura eta euskal herria ardatz izango zituen astialdi eskola laiko baten beharra zuen. Eta horregatik sortu zuten Urtsintxa. Ez dezaketan egin berdin, nik ere nahi nuke izan Urtsintxa bezala. Ni naiz ez lehen generazioko igual bigarren batekoa, sortu eta 5 urtera edo sartu nintzen, hasi nintzen koordinatzaile moduan, da hor hasi zen 10 urteko historia bat edo koordinatzaile, islari, arlo pedagogikoko arduradun, eta hor 10 urte edo 12 urte egin nituen. Euskaraz mintzatzen, ongi pilotan eta honesti dantzatzen, aurrak ikastatzue, euskaraz mintzatzen, ongi pilotan eta honesti dantzatzen. Apurka, balio ezberdinak jorratzen hasi ginen, euskara, hezkidetza eta kultura artekotasuna. Egun eskolaren zutabe nagusi direnak. Eta baita, nabarmentzen doazen beste hainbat balio. Parte hartzea, elkartegintza, heziketa premia bereziak, eskolaren izatea markatzen dutenak. Batez be egondan aldaketa dago eskaintzan, ez dia gure garaian edo nire garaian batez bezan astialdeko kontuak, begiralea eta zuzendaria. Eta suspertzearekin bezeo zer egon zen. Gero hor landu da kultura artekotasuna, berdintasunarena, genero ikuspegitik, umeentzako jolasak euskeraz, gurasoentzako tailerrak ere, eskaintza asko zabaldu da, eta guk teorizatu genuena hauek garatu egin dute, ez? Da, postekoa da hainbeste jente gazte ikusten proiektua aurrera eramateko prest. Esperientzia oso polita izan da umeekin egotea, begirale ezberdinak ezagutzea eta asko informazio pilo bat elkartrukatu dugu eta azkenean asko ikasi dut. Umeengatik, begiralengatik eta nire kidengatik. Hain gora, hain trebe, izaiteko libre, nik ere nahi nuke izan Urtsintxa bezala. Jendarte eraldaketa horrekin batera nik uste dut egiten duen lana dela garrantzitsuena, ez? Hor dagokan indarra, zertan ari den, zenbat arlotan egiten duen lan, ez? Azkenean jendartea eraldatzea era transversal batean egin behar da eta guztion artean. Nik uste dut Urtsintxak horretan daukala indarra, ez? Guztion artean egiten dugula, jende asko garela, eta nahiz eta bakoitzak bere ideiak izan, guztion artean zehatzen garela hori aldatzen eta hori horretan lan egiten. Ez da lan arruntaz, azkenean, sartu nintzenean, egia esaten bautzuet ez neban ezagutzen egitasmoa, ez nuen ezagutzen Urtsintxa, eta hasi nintzen ezagutzen bertako, lehenengo jendea, lehenengo jendea eta gero egitasmoak, eta modu baten zoaz implikatzen apurtzu eta eguneroko dinamikan, eta ikusten duzu egiten dan lan abe, behintzat gizartean zeo zer eragiten dela, eta ez dela lan normala. Ez dela normala, da apurtzu bet gehiago. Jendartea eraldatzeko aukera. Hezkidetza, kultura artekotasuna, euskara asko lantzen dalak hor bertan orduan. Horiek izaten direz gu bultzatzen ditugun baloreak gure proiektuetan eta. Zerendako ez diren erortzen lurrera, nik ere nahi nuke izan Urtsintxa bezala. Elkarrekin hasi ginen Urtsintxan, emakumeen kontrako indarkeria prebenitzeko egitasmo batean. Eta, ni printzipioz, lehenengo aldean ikusi nuenean leire, esan nuen, bitu zako neska majua. Nekin egongo dena urteak, eta ibili gara 2-3 urte hor lanean. Jaikitzen oso goiz, dantzatzen pilo bat kotxean, ikasleekin jota fuego, ez? Goratzen dut, hasieran ez geneukala gida baimena. Hori izan zen mundiala. Eta lanean hasi ginena esan ziguten. Atera behar duzuek karneta, bestela arrasatera edo Irunera joateko dena delakoa, behar duzuek kotxea eta karneta. Esan guen, hartuko du konpromiso hori, karneta ateratzea lehenengo hilabetetan ezinezkoa zen. Orduan hasieran arrasatera joateko adibidez, esnatzen ginen goizeko 4etan, 8etan egoteko klasea emoten, eta hilabete horiek izan ziren oso gorrak. Hain gora, hain trebe, izaiteko libre.
hitz egitea dagokigu, norbere elkartetik, norbere proiektutik, norbere izatetik, egitetik, ekitetik. Zorionak Urtsintza! Piztu, boztu, buztu! Nik ere nahi nuke izan Urtsintza bezala. Eta hoberena da, asko maite dugula elkar. Bai! Ego libre!